eskolako kuadernoa aurkitu dut etxean, bai, latinezko kuadernoa. Beitu, lehen deklinazioa. Rosa, rosae, rosae, rosarum. Bakaten, bigarrengo deklinazioa. Dominus, domini. Ona, a ver, zer gehiago dakaten hemendikan apuntatuta. A ver. Oia, copia ciburum subtilitas impeditur. Egia esan, ez dakat ideikan zen nahi duen esan. Baina gure gaurko gonbidatuak latinezko izen bat jarri dio bere enpresari. Labandula, bai, izen benetan polita. Guria baino polita. Copia ciburum subtilitas impeditur. Labandula desinte polito. Gora bihotzak ala sursum korda. Ez alda ala? Bai. Baldakizuzuk latinez? Apurtxo bat. Apurtxo bat bai, Hombre, zuen proiektuan izena latinez da, ez da? Bai, labandula. Labandula. Eta zer da zehazki labandula? Bueno, labandula bi emakumen amez bat egi bihurtuta da, eta bere esanahia da labanda loria latinez. Ados. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea? Moldatzen ez. Moldatzezea? Gaur ingo ditugu taliateli batzuk, baitare almondigita batzuk, eta saltxa hola tomate duen bixiduna, lagungarri jartzeko, eta aldi berian nola ez, labandula proiektu ezagutu. Adi lagunak. Alea jakta est. Bueno, lagunak, garatuko izuet errezeta, labandula proiektua ezagutu baino lehenu, bale? Bueno, hemen dazkaun osagaiekin ingoituguna da taliateli batzuk, hemen dakaula gari irina, hemen semola, olilua eta arrautzak. Ingo duna denan astu, gatza pixka bota, masatxuain, eta gero luzatuko ditugu, eta taliateliak ingoitugu. Espageti fin eta luze eta zapal batzuk. Eta hori lagunduko deu pare bagauzakin esan deun bezala. Hemen dakau, txerri aragila eta txekor aragila. Nahaztuko ditugu, jarriko deu hemen 30.000 esnetan, xamurtzeko, eta gero ingo deuna da dena nahaztu. Gazta raiatuko dio, hemen dakau saltza perriz, hemen dakau ketxupa, eta arrautza bat. Dena nahaztuko deu, eta almondigita batzuk ingo ditugu, gatza eta piperrare bai botako jo puntxuan jartzeko, eta hoi denak gero botako deu tomate saltza bixi batea. Zergatik bixia? Hemen pipermina dazkaurako. Baina ingo deuna da tomate saltza normal bat. Bai piperra eta tipulina eta tipulatxa lauki txikitean in eta goxatzen utzi, behin goxatuta daudenian irugilarra botako dio, gero pipermina eta ardo beltza. Goxatzen utziko dugu murrizten ardua, eta ondoren botako dio tomatia raiatuta. Vale? Bueno, eta horreaino iritsi naiz, hor albaka osto dazkau, gero prest dakaunian, botako izkio, freskuan, albaka usain aukitzeko, eta igual bai botako dio hemen barruan piperra pikatuta, o piperranik. Perezila pikatuta, eta baita ere albaka pixka pikatuta barruan, vale? Eta hau esan da, lanak banatuko ditugu, ni orea egiten jarriko zea? Bai. Bai? Venga, hau zure kontu ordun, eta ni barazki txikitzen hasiko naiz, sartainan jartzeko martxan. Hor dakazu, osagai guztik, dana bota behar diozu barro, vale? Pixatuta daude. Emango izut bola handi bat, bertan iteko nazketa, eta gero maigaina bota behar badeuta egur pixkatema, aterako deu, vale? Venga, hau hemendikan aterako deu, hau horrelaxe, hau kendu, eta hau zuretzako. Eta guain, mingainei eman berdio aldi berian, bale? Hemen lagako eta hori bai, aragilan bola masatxua iteko. Bueno, azteko eta ben, konta iguzu, zer dan, baki kosmetikak diala, baino labandula zer da zehazki? Bueno, labandula da landa eremuko bi emakumen amets bat, bale? Azkenean egi bihurtu zala. Guain dala 17 urte hasitako proiektua. Ope! Emuten eben inoiz ezala helduko, baina azkenean 2019ko martxuan 15 gure umia jaixo zen. Ona, osea, hainbeste urte eta gero, ordun alde luzia, ez da? Bai, pasaien dana da oso exigentzia handiko proiektua dela, ez? Lokala, azkenean
Agencia Estatal Medicamento Producto Sanitario Susunamut. Horrek eskakizun asko ekarten dau, bete bihar asko, eta 2015an erabaki geben gure aurreko lanak izteia, eta, bueno, arriesgau. 40 urte ine benian, zanen, ahora o nunca. No, ona. Nik guentik ez dazka 40, igual laizter jata hone huelta temango ligiztona, Inok ez daki. Eta zezan bihar nizun. Pluralian nahi zeiten. Zenekin hasi zinen historionekin? Munduko soziaiko honenakin. Bai? Ez saltzen munduko urreik dana betu ez. Bai, Ainara Biobide da. Nire sozia laguna, dana. Aizpialako txia. Hau, naztuko zut diketan. Bai, bota irinak lehen da bizi, bota olio dena, pixatuta daula, eta arrautzak banan-banare bai denak bota, eta ja masatzu gaiten hasiko zea. Bea ere bai altzeko zerbait? Zenbat urte dazka? Bea ere bai beste zozetan ziontatan atzi biharri zantzun honekin azteko? Bai, bisok lan fijuakin gauzen. Bai. Eta... Ba hori, azkenean erabakisa hartu zen eta arriesgaun ginen. Eta esan duzutela, goen dela 17 urte hasi zinatela, zerrekin hasi zinaten? Zein izan zen lehendabiziko kosmetika intzen uten? Beti jaboiak. Xaboiak? Bai, errexena dialako. Vale. Nola, sosa kaustikakin eta bestiakin dagoela, ez da? Naturalak dian danak, beti sosa kaustikakin injakoa dia, emuten dago ez, baina ala iken dia. Nik izeko giniten un hori jatetxian. Bai, iten genuen tximbo moduko bat ateatzezala, olio zarrakin, beti freidoretako eta olio zarrak, eta izekok behar prestatezun, bai. Ba, dana moguan, ez? Bai. Bagu horrekin eta amaman ukenduekin. Bale, amaman ukenduekin. Bai. Ze ukendu, zer amatezun ukendu horrek, ze belar eta ze gauza botatzen zizkieten? Ba, netako honena guk oinatin esaten du sakutia. Sakutia? Sakutia da intxusa. Intxusa. Bai, hemen intxusa moen ezauketan dana, eta guk sakutia esaten du, ba hori manzaniliakin o kamomila, eta gero kalendula loria bebai. Vale, dala lore laranja hori ez da? Bai, bitxi loria bebai izatexako, aingeru loria, eta horreik irurakin, da olixuakin, bueno, iken da oleato bat, eta horretatezan amaman errezeta hori ondiokan saldu iken du, Bai, Zertako da ona ukendu hori? Ukendu hori da ona daneako. Nik isla batea, hola, desierto bat eroan bioganen. Emango zendun. Hori da daneako. Eta zeu, daneako esatezunean zer da, igual, erredurentzako, o gorritu puntuentzako, edo... Hemen adibidez, hainbeste... Edo ubelduentzako taulare bai? Zeren dako? Ubelduentzako, golpientzako taulare bai? Bai, baina igual hemen surfa hainbeste ikin dala, ez da? Bai. Eta, negi zona surfa ikin dagoelako. Trajiak izten dagoen markak eta minjuta. Bai, hemen lepo ondigan da, hemen bezazpilan da, holakotan. Ba, holakotako, bai. Eta gero umian ipurdi erretako, eta eosein rosadura... Bai, hori behik du. Horreik dia samurtsuenak. Bueno, eta hori izan zan hasiera, eta gio, urrengo urratzak nola etorri zian, urte desente pasazian hortikan 2019 arte, ez da? Bai, gu orduan gauzen lokaltxo baten, hola, de estrangiz, esaten dana. Bai. Eta partikularrei saltzen daula. Bai. Eta gero ja erabaki gebenian 2016 urteko urtarrian pausua muta, oso saia izan da, ez da informazioik. Ez? Oso saia da laborategi bat erikia. Diru asko falta da. Laborategi bada, indezuena. Bai, guria da legalki indako laborategi bat, eta ba hor ja biozu lokal estilo bat... Nun hartu zenuten lokala, nun zaudete kokatuta? Utxandixo. Utxandixo. Utxandixon bertan. Bizkaiko bi parke naturalen artean. Euskal Herriko bihotzian, Ez alda ala. Ni oinati arra naiz, eta asko maitio, baina oso paraje politia da. Eta gauze, herri erdixan kokatuta. Zati berez, olako proiektuak bialketan daue beti industrialdera. Bai. Eta gu ez gauzen hortako. Ez da zuen... Herri bertan, ekonomia zirkular bat, bertako, ez? Gentiakin gertutasun bat, zatik azkenean industria gutezea eta ez zaude herritarrekin hor bat, ez da? Ez. Eta guretzat hori gertutasun puntu hori oso... biharrezkoa da. Konfiantzia emutea, esplikaitea jenteari zer dakon, ikutu, zanju probau. Eta, bai, lortu geben, oso aldeko majuak daku. Itxioskoen iken olako tubo handi bat, edifizio kanpotik. Eta gauz, Eliza azpixan. Laboratorio normal bada, dakit ben sukaldarintzaren antza desente dakala, ez da? Asko. Asko. Bai, ez da? Baina da, sukaldaritza baino askoz be peligros. Zehatzago? Exigenti haua. Ja, bai, ezin dezu... Honen gainetik esaten daue, bakarri dauela, jostaiuena.
aurren jostailuena. Vale. Bai, Bai, zatik hori guk hartu itet deu, azaletan botatzen deu, azalak dana hartzen dut, azkenian oso... Hori da, horratik esaten du, hain importantia batzutan egiten dau marketinga bakarri dala, naturala izatea eta ekologikoa ero. Baina zuka azaletik sartzen duzun dana, urtiak pasaualaz, hori barrura da. Barrua dihoa. Orduan, jana moan, ez da? Eta zure sukaldia holako da, niri oso antzeako. Bai, ez da. Nola iten dituzu eukendu horiek, nola iten dia, takizen gauza gehiago iten dituzu. Pentsaten dut gauza berrike hasiko sinatela iten, ez da? Hombre, modernizauta. Guk 50 bat produktu daku, eta bi bakarri gara, badazku gama handi bat, aurpegirako, mutilan dako, bai? Ados. Ni gaina hauen makillatuta da, niten ez, igual ondo torko zait, Lehen erun eserre botaten, txistu pixkatola, eta... Emun ninbia. Zate, azala bintza sano ikusteko, ez? Bai, dudi gabe. Zain joan bida. Dakun organoik handixena. Eta kanpoko agente externo horreik zainketako. Eta adibidez, pentsatzen dut aurpegirako, zer dakazu, danetikan hidratantiak, desmakillatzaileak, ez da gizetan, garbitzaileak, tonikoak, aurpegiko hidratantiak azala eta adinan arabera. Hori asko esaten da, piel graso, piel sekola, segun zenentzak hori desberdina izatea, ez da? Bai, oso ezberdina da, 18 urte uki hone, moan ja, 49. Zu gazte-gaztian azala dakazu, normalatzea, kosmetika hona dakazula. Horrek, baiten makilla duzten izango. Ez, hori, azal ezberdinan dako, eta gero gure fuertetariko bat da zerunak. Zeruak? Zerunak, bai. Zertako erabiltzen dira zerunak? Zerunak dira olako pote txikitsu haua dira, eta egoten dira printzipio aktiboz beteta. Normalian legediak izten dozkun topian, gaina, porzentai altuetan, eta orduan dira oso eragin handixa egiten dago. Azkeneko zeruna erregetako eta geben, eta esito, oso ondo. Zerrena zen adibidez azkenengo hau? Bueno, azkenian merkauan geota printzipio aktibo barrixak urtetzen dauen. Horan gu honbiu pikimat, Zer da zehazki printzipio aktibo? Zertaz egiten printzipio aktibo bat ez? Printzipio aktibo zer dan? Bai. Normalean krema bat egik itzen dau. Ura eta olioa. Koipia, bai. Koipia, igual da, ze koipe eta ze ura. Argiza jare bai, o ez? Ez, hoi ukendutako. Eta geho, efektua iken dauen gauzak, bai, badia, pues entzun daukozu la vitamina C, el retinol... Oie, landaretatik hartzeitu zu, ez da? Batzuk bai, beste batzuk ez. Gure kosmetika barruan ez du sartzen ezer sintetikoa dana. Ezer ez. Beti ukubidau jatorri naturala. Bai, hori da. Baina batzuk izan lizke, mineraletatik, osidotatik, landaretatik, normalian vegetala dira, Eta horreik egoten dira, zerun horretan tope, porzentai altu baten, eta orduan oso biztosua dira. Eta, hola, persona bat azten danean emuten zerunak, aurpegixak agradezio jen. Gehaketan da, jugoxu haua, ikusi jen da, oso nabarmena da. Da gu geixen saltzen duna. Eta, geho, orduan zenbat, 50 produktu esan dezu dakazuela. Orduan zerunak hauek ere bai, ukenduak, xaboiak, ze gehiago topatuko dugu? Gorputzeko krema ezberdinak, eskutakoak be bai, belak, sojasko belak, ambienta horiak, higienizantea, ondiokan gure higienizantea bomba bat izan zen. Eta zer da zehazki higienizantea? Higienizante de manos, hain moda neon zana. Bale. Guriak eukan gintonik usaina, hori izaten neben. Benetan, Danak posposik. Terrazatan esaten neben. Ez komun gintonik. Onda. Baina ez zun moskortzen, ez da? Ez. Merke urteten zanaz. Bueno, ona. Osa gauza mordo bat dituzue eta guain danetik handakazue bertan saltzen. Bertan saltzituzue danak, onundik no saltzituzue? Guk dakuan laboratoizua eta denda, eta sukalde oin modan egon zagoan daku kristala. Odan ikusten da lanean. Zuek alda ikusi zuen nola prestatituzu zuen historia hau eguztik. Hori da. Ze ona. Hori da, eta han saltu aldozu eta gero dendatara ebai, eta internetetik, eta... Ona. Bueno, Ainoa, bago atxerrik itxarraka, Nik hemen barazkian atxikitu ditut. Nik honi buelta pila. Martxan jarriko ditut. Olio virgin pixka botaiet, eta zukaldatzen lagagoitugu. Eta zu hori... Zino, notatzea hemen zin ibiltzean, hola horateri jalanean. Betu ze honein dezun. Hau ingo deuna da guain.
plastikokin jarriko duguetan ez lehortzeko, eta hau komen izatean da, reposo txiki bat eukitzia, gero ondo luzatu alizateko. Eta ingo deuna da bitartean, Amelia jatetxea jungo gea, beste pasta bat ikustea nola iten duen. Kaixo Joseba, Xabier Lamaza naiz, Amelia jatetxeko zuzendaria. Jatetxean, 2 Michelin izan ditugu eta hementxe gaude, Kontxako Badiaren erdigunean, Hotel Villa Favorita hotelean. Bueno, hemen gaude, Amelia jatetxeko sarreran, hementxe bertan aperitifa egiten da, momentu aurre izaten da, eta gero eskalietatik jaitsiko gaia jatetxera. Kaso askotan ere, udaran eta udaberri partean, jende asko etortzen da, igo egiten da berriro, poste hartzera edo gintonika hartzea, azken finean, gauak hemen bai oso giro oso dute, orduan, guretzako leku berezia da. Kontxako Badiako 19. mendeko azkenengo bilan gaude, eta oso, hotel butik bat sortu behar zen, 23 logelarekin, gauza oso berezi bat, jabek proposatu intziguten, beste kale batean genukan Amelia jatetxea, bertara ekartzea, ez? Kontxan izan nahi zutelako, Michelin izardun jatetxe bat, eta, produktore lokalekin, baino nazioarteko begirada horrekin izango zuen gastronomia bat. Orduan, ireki egin genuen, 2020 urteko uztailean. Amelia jatetxeak 2017 urtean ireki egin zituen bere ateak, eta urte bukarerako bere Michelin izarra lortu egin zuen, azkar lortu. 2019 urtean itxi egin zen, itxi eta Hotel Villa Favoritara etorri bitartean 2020an berreskuratu egin zen lehenengo izarra, bigarrena 2021 urtean, eta momentu horretan gaude ez, egunero lan egiten, ean noizbait hirugarrengo izar hori lortuko dugun edo ez, baina bitartean, ilusio handikin lan gogorra egiten. 2 Michelin izarre izatea, esan nahi duk, hiri batera junda, bai alabai bisitatu behar dela jatetxe hori, ez? Hau da, esperientzia ikaragarria dela, ez? Gure oroimenean gordeko egun esperientzia hori egunero egiten, eta guretzako 2 Michelin izar horiek hori suposatzen dute, ez? Ilusio hori egunero bezeroekin izatea. Ja da oain, sukaldean gaude, Ameliako sukaldean, Giacomo Zanni, sukaldari buruarekin, eta gaurkoan kapeletoa izango du, pasta bat izango du, kapeletoa, patataz betea, trufa txuriarekin eta nabasekin izango dugu. Eta, zergatia da, Paulo Airaudo, Amelia jatetxeko sukaldari eta burua, bere familia guztia italiarra da, eta orduan omenaldi bezala, menua bukatu egiten du, eta jende asko entzatu nahiko ikusgarri izaten da, zergatik pastarekin bukatu, plater oso gozoa delako, mantekila asko da, zapore asko daukan platera da. Orduan, orain pastarekin hasiko gea, eta orduan, Giacomok hartuko du pasta oso erresa da, irina, gatza, arrautza eta oliba, patata pasta bat egin dugu, oso erraza dana. Amelian egiten da italiar omakase bada, eta orduan, sustraiak italiarra dira, eta omakase, japonia esan nahi du, chef edo sukaldariaren eskuetan usten zarela, ez? Usten duzula esperientzia hori, ez dagoela aurretikan menu bat ematen, ez dala karta bat ematen, baizik eta sukaldariaren eskuetan usten dela, hori da kontzeptu hori. Orduan, bi kultura horiek bateratu egiten ditugu Amelia jatetxean. Platera bukatzea argoaz, Giacomo presitu kapeletiak, eta orain, nabasekin sugarretara jungo gea, brasatikan pasako ditugu. Astean zehar, edo hilabetean zehar, platerak aldatu egiten dira, produktu eta produktuek daukaten albidaren arabera, ez? Eta azken puntua emango diogu saltxarekin, ardo txurerekin egindako saltxa bat, mantekila eta krem fres pixka bat dauka, eta trufa zuriarekin. Hemen daukagu gaurko platera, bakizuen nun gauden, hemen Amelia jatetxean, Villa Favorita hotelean, Kontxako hondartzaren zentro erdigunean, eta on egin, eta eskerrik asko. Agur!
Aupa Jakomo eta aupa Xabi, ze plater ona eta ze Elegante. paraje lekua, Itxura ona. Ona. Bueno, besarkada bat, eta aukera dakaun bertatik pasateko, seguru baiet, hementxe zaudeteta, Donostit. Besarkada handi bat eta gurean jarraituko dugu. Hementxe, ningo itutena da baina, aragi bola prestatzen jungo naiz. Bai. Bale, ez nia jarrikoet, ogilan ez tetela jarri ezetzen, baina guantxe jarriko dugu lasai. Eta hemen dakau ja, erreposuan dakau masatxua, eta hemen ningo deuna da, lusatzen jungo da. Dena pasatzen bade bainoa, haundigile izangoa. Eta Vale. kudeatzeko saio izango da. Orduan, ingo deuna da, beitu, hemen dakauna da, guain ja, semola erabiliko dugu. Semola de trigo duro erabiltzen da. Hau da, pasta iteko erabiltzen duena italiarrak. Eta da, garilla, baino granulaje potologo batekin. Vale? Eta hau, geho, kurruskario gelditzea gaina. Orduan, ingo deuna da pixka bota espeatzeko. Ingo deuna da, lau zatitan ingo deu, errexago kudeatzeko. Horrela xe, adibidez. Hiru pusketa hauek hemen utziko ditugu gero jarraitzeko. Eta lehen da bizi, nola hemendikan pasatu behar deun, hemen ja potoluena nahiko mia da. Orduan, lagunduko jo aurrena pixkat, rodillotxuakin, bale? Bengo jo semola bildurri gabe, rodillotxokin pixkat aurrena honea, Zabaldu. gero honea, gero huelta, honea, bestaldea, eta gero hemen ningo deuna da, behitu. Sartuko zuainua hontan, Bai. agarrapatzeun, bestaldea eman berezu honeaka, bale? Eta behin, hortikan pasatzen danean, gero beste bat emango jau finagoa, baina hemen behitu, hemen beti garrantzitsua mai gainean semola Espeatzeko. ukitzea, bai, espeatzeko. Orduan, emango dio honeaino, behin honeaino eman dionian, berriro botako jo irin pixkat, eta guain nahiko lodi dakau. Orduan, hemen dakau, behitu, jarriko deu, batetikan, irura, eta beste behin pasako deu. Hartu. Eta gero beste behin finagoa ja azkenengoa, bale? Orduan hemen pasatuko deu, hau lagundingo izu, bale? Oso Gero ondo. gainontzekoa zure esku. Ados? Perfecto. Honeaino botako deu, eta gero hemen badaude batzuk, dakaela mosteko leku bat eta ja mostuta ateratzen dira. Baina guk mostuko ditugu labanakin. Hemen, ja emango jo azkenengoa, utzi nazu bukatzen, eta gero ja zuingo zu. Eta gero hemen jarriko dugu ja, azkenengoa, zazpilan. Holaxe, nahiko mia. Eta hemen ingo deuna da pasatu, vale? Heldu hemen goitik anabazu. Oso ondo, lagundu. Gio laguntza berbazu zuke eskatu, Bai, bai. Ondo atea bertzei guta, Telebistan gaudeta, Ke estres. Ke estres. Aberba. Vale, aurrela xin deu. Eta, bueno, guain hemen, bildurri gabeotako jau semolin, Eta guain ningo deuna da, behitu, bita mostuko deu. Eta guain bai, ja zure kontu uste izut hemen, luxaskak mosteko, bale? Oso ondo. Soberan dazkaun pusketak eta hemen txeutzi. Zergatikan, gero, dana aldeu berrio bolatxo batin da berrerabili, bale? Vale. Orduan, hau zure kontu, esan dakua, nabazu behitu, omendik mostu, hola mostu, eta gero ja Vale. luziak. Pixka potoltxoa mostuko ditugu, hola, bale? Sentimetro batekoak, hola. Vale, oso. Venga, hoi zure kontu, honei bi buelta emango eskillot. Iepa, morenito garri zaigula azpigalde hori, ez da zer gertatzen, bueltatxo bat eman, eta listo. Bueno, eta hau dana, kosmetika hau dana martxan jartzeko, zu esan dezun bezala, hau ez da lelokeri bat. Gu Ez, jaten ez. goiten deu eta jendia gauti sartzeu. Eta Bai. zuek egiten dezuena azalean jartzen da, edo Bai. apegin, edo Bai, azalian. bai, azalian. Ze ikasi behar da esan dezuna garrantzitsua dela ere bai, ikastaro batzuk, edo jakitia zer nolain, gero, ez dakit, nola kudiatu edezu hori dana? Bai, berez laborategi bati ereiteko orduan, Bai, Agencia Estatal del Medicamento Productos Sanitarios eskaketan dagoena da 5 karrera universitario. bostak? Bai, ez, 5eko bat. Ah, bale. Ez dela. Zan nahi ama, bestela zenera hori. Ez, eta orduan 5 hortako bat ez badakozu, Bai, zuk eukizike beste erabateko ikaskuntza batzuk, ez? Estudio batzuk, o lo que sea. Bai. Baina ez dianak unibertsitateko 5 horrek. Bai. Orduan, exigentzia... modulo bat edo goi mailakon bat edo. Ba, adibidez, guk ikasi ginen dermokosmetika, Bai. baina ez da karrera bat. Bai, Orduan, behiraien dako, zela ez dakozun, kimikaria o medikuntza edo biologo, Bai. lo que sea, zu presenta egin dozu zure kurrikuluna eta ikasitako gauzak, onartu egin dotzue, eta gero, eukibiozu obligauta persona bat, titulazio hori dakona, Vale, Karrera- profesional bat alegia. karrera universitario hori dakona, eta beak ikuskatzen dau zukin jako formulak. Gure kasuan, formulak ainadaketan egiten dau, Eta honek imaz de supervisatu lanak, egiten ditu. bai, eta honek beiketan dau,
formula horrek legedian parametro hortan sartuta dauzela. Baiezko eman behar du, zuk horrekin lanien hasi alizateko. Hoi da. Zigilu bat, etiketa inalizateko, ez da? Beak iten dau sinatu, bea da responsable tekniko. Arduraduna. Eta beak gure formula eta papeleo danak igoten dau Europako portalera. Hori erosein laborategi. Igo bihar da, dana da publikoa. Europako portalian igoten da, zer ez dauen ninja, ze fitxa tekniko dakon, bueno, rollo dana. Eta hori rezeta adibidez sekretuak dira? Edo hor dan argitaratzen da? Hor badau. Publikoa dira. Danonak. Publikoa dira. Bakarrik, 100% bera dakon ingredientiak, gura gozu, ez dakozu aipatu jarri. Hor dau el toke. Horra ikutu, hor da, txak, ez duzuna gura esan, gura gozu, baina uneko bata baino gehiago balin baka, ja esan inbiar dezu. Derrigorrezkoa. Derrigorrezkoa. Bueno. Eta, zein dia adibidez, errezeta horietan erabiltzen dian produktu peligroso edo hain ondo kudiatu behar dian horiek? Peligrosuen aura. Ura? Bai, fermentatu itelako, izorratu, bakteria asko azka. Ura dauen produktu guztietan, bakteriak itea oso erraza da. Eta horreati dira peligrosuenak. Horrei dana konservantiak falta dauen. Zenik esango ztezun, Bai. Garrantzitsuena eta ura. Ezke ura da hori adibidez behitu nik esan dizutena gozogintzan ibiltzen gehala, eta ez gozogintzan, baizik gazilan ebai, azkenian gauzak ondo gordetzeko eta ondo kontserbatzeko, zeite dira, desidratatu, ez da? Urak endu. Edo marmelada bat zeiten da, sukaldatu aldeun urdanak endu, azukre sartu, kontserbante bezala. Antxuatan ebai, ura ateatzen zaio gatza sartu, azkenian urak ematen dio. Azkenian bakteria jatekoa dakon bitartean, hor bitxua inleike. Eta horregatik daka fetxa kaduzidadiana? Bai, noski. Bai. Fetxa kaduzidadia proba pasau bidea. Potiak asko egiten dago. Gure potiak dira airlesak dira susakatu egiten duzu. Hor ikusten dian horiek, ez da? Bai, orduan airlesak egiten dauena da, ez dala kontaminatzen. Ez da irikitzen, ez da? Ez da poto bat, eman kristalezkoa zu bihatza sartu, da sobrantia berriz barrura, eta... Eta hor da, kontaminazioan kurza esatean, ez da? Hoi da. Orduan, beste era horreta, zu sakatu egiten potia iluna da, ez da argitasunik, ez da ikutzeik. Orduan, kasu hortan guk emuten du 3 urte, kaduzidadia. Baina beste erabateko pote bat erabiliozkeo, igual eukiko leke 8 o 6 hoi da. Eta hori eramaten dezu kudeatzea noa baitea ere bai, eta analizatzen du, eta gero totzen dia kaduzidadiakin, ez da? Gu berdin egiten dugu mermeladakin, turroiekin, eta berdin egiten dugu bai. Lote bakoitzeko analitika pasa behar ditu. Bueno, ze musoaz? Bueno, honek ipini gutzuk. Oiek ezin hobe. Guain, urrengo busketakin animatzen zean. Hemen ebai pixet aprobetsatu. Pare bat ateatzen duzun, luzetxua da, pare bat ateako ditugu eta hola, bestik horrutziko ditugu. Egia zan, geho adibidez, kremetan hori nahi lagun batek gertatu zion. Itxasuntzien zekan krema eta itxasoa jun, da krema eman, eta 2 aste, 2 aste gutxinez etxetik atea gabe. Hola jarritzen duen arpegia. Zer, ni usten dut krema hori jairikita zehola, ozaki kadukauta edo, eta kiston gaitza sartu zitzaion azalian, Oso kontu zeukibida horrekin, kaduzidadia ondo respetauia da, eta euskitakoakin gehiago artean, Zatik produktua sufriu jen dau, temperaturiakin, eta gaina, behitu, igual ez dakizuzuk. Bai, esplikatu goli da ondo ikasi behar duta. Hau gure hidratante aurpegiko bada, hemen atzekaldian potuan agerketan dira ikonotxo batzuk, eta hemen adibidez dau tapa bat, erdi irekita eta jartzen dau 12M. 12M. Hau da 12 bete. Honek esan nahi dau, erabilibarik 3 urte. Bai. Baina behin hasita erabiltzen, Ja, hori da. Mermela den potiakin bezala. Ja, behin irikitzen desunean, geho ja lizuna ateatzen bada, ez da potian jartzegun fetxa, baizik, eta iriki desunekua, ez da? Normalian da, optimuenean 3 urte. Temperatura, iluntasuna... Bai, eguzkitan lagatzen basure bai, izorratu alda, ez da? Hau plaian itzten bozu 40 gradotara, ez da horren beste... Irauten. Hori, eta ordan beti hortan fijauen bia da. Garrantzitsua. Begiko kontornuak eta... hau, zela, sensiblia badan, normalian 6-9 hilabete jarriko dago. Eta orduan, laurreko urtetik irikita dazkaun kremak eta hori, honena... Oso ondoz bozu tratau,
Ez Hobeto erabili. ez. Ados. Eta euskitek Eta gaina ez. notatzen da, igitzezu, ateatzezu, eta daok deskomposatua bezala askotan, ez da? Eta orduan ja, usaina aldatu usainare daite, bai, hor asko sufritzen daue, temperatura aldaketak, eta kotxian itxi, eta pote batzuk hartzea jun. Bai, hala da. Bai, bai. Bueno, hemen indeu, nasketa jarra. Ni gustatzen zait hau bolatxokin baino lehenuo, hozgailuan sartuko. Zergatikan, pixka gogortzen da, koipe Bai. guztik, bai esnia, bai aragilan koipia, bai botaion arrautza, eta behin, hoztzago da honien, gio nola xamurra indeun, erresago ingoitugu bolatxuak. Orduan, hozgailuan sartuko momentu bat, ondo torreko zaiola, eta hain bihar detena da, irugilarra bota, ikusi barazkia, zenba murriztu zaigun, Beitu zenba bota deun, zenba zeon, eta guantxe zenba dakaon. Eharra da guantxe. Ingo detena da, beitu, nola bixi-bixi ingo deun, bi kaiena botako izkiotola puskatuta, venga, eta guain, irugilarrak bai txikituta. Hartu. Bueno, nola zoazu? Ba, hartukot beste bat? Venga, ekin horrei. Ingotena dago moztu, pusketa txikitan bota, eta gero ardua bota, murrizten, eta esan duna azkenengoa, tomatia, raiatuta botako jau, eta bukaeran, albaka pixa. Bitu, albakan esan detena. Mekatxiz lamar, bueno, guen botako jot. Hartuko etena da albaka eta peresila ez detela sartu, almondik ilan masan barruan. Aita bronka botako peresila botaka behi. Arrasekat, Zeuro. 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 Bueno, eta bertako osagaiak. Nun lortzen dituzue bertako osagaiak? Horko lorek, koipe... Bueno, lore batzukin, Bai. lorez, landare batzuk, gu badaku gure, terreno txiki bat. Ze ona, ez da? Bai, baina, bueno, 600 metrotara gauz, parke naturalean da batzutan, orkatza eta sartu izan da, eta Bai, zorratitu beti dizue. ez du lortzen, ez da? Baina, bestela, bertatik, eta gero gure kabuz jasotakoa pe bai. Osa, zuek sasoian, jutezeate Bai. jasotzea eta hola, Beti be, kontaminazioik ez da bentokian, Bai. kotxeik ez da nahi bili, Bai. eta bestela ez da gualixo, eta batez be sasoikoa. Justo loran dauenean, egualdi honakin, horreik hartu, eta batzutan freskuan, da beste batzutan zikatu egiten du. Eta nun da eska propiedade gehiago? Normalien belarroi edanak azkenien asko lehortuta saltzen dira, ez da? Freskoan propiedade gehiago azka? O ez da Bai. zer ikusikan edo? Bai. Nik freskuan naixo dut. Bai, Bai, Beste igual- sentzi batzuk utziko iture bai, ez da? Bai. Azkenian zikuan usaina begaldu egiten dau, baina beti ez da posible, ez da? Ordan gu normalian egiten duia horrei landarak hartu, da oliotan sartu, oleatua esaten dana. Vale, Eta horre oleatu bat. ondiako litzake, Eta ja olio horrekin, jana esunako erabili. Edo olio erabiltzea, holandare guztiare bai. horre onbia dau 40 egun, 40 egun. bai, propietate danak atateko, eta gero ja, aldozu lau iragazi, Bai. eta hori gorde, eta ja erabili aldozu olio hori errezetarako. Ados, Bai, ados. eta bestela, batzutan ez dunak lortzen, igual arnika lora eta horrek batzuk erosin behar izaten du. Probedore, Zenbat hornitzaile, lora mota erabiltzen duzu? Zenbat osagai dazkazu? Zenbat lehen gai? asko, Asko, ez da? asko. Olio asko, olio gogorrak, Ze olio mota, zeintzuk dira erabiltzen olio guztiak? gogorrak, Zer editzu olio gogorra? manteka kakao, Vale. karité, kokoskua, gero biguinak aldiz, almendra olioa, sesamua, nim gustatzen olioa, baltza. Eta ze arradian, bakoitza ze zentzita ze zapore dakan Bai, bakoitzak, nimak usain txarra dago, Bai, horrek Hori bai. da sorritxuen dago egiten du. Txampu papio. Bai, papiojos. Ospina Baina bota berren buruan, bakizu. Nik honi forma raru emuxat, Igual du, baingo deuna da, guain, hola pusketa bakenduko jau, Bai. hori sartuko dugu bertan, Bai. eta hoi, lehen da bizi, esan duen bezala, pizka fina, pizka lodiago, behin pasako dugu, gero bestetikan, eta ja, hoiek prestatuko ditugu, hemen ardo beltan murrizten nahi zaigu, eta bitartean ningo deuna, erreporte bat ikustea jungo geha, doz? Erto. Zehazki jungo geha, Esaro tabernara, eta zingo deu, gaur Italiako kontuak ingabiltza, pizza galanta. Apa Joseba Maialen naiz, eta Gasteiztikan Ezaro taberna aurkeztuko dizuet. Ezaro tabernak seglak sortu zuen, lehen Salbudu auzoan zegoen,
5 urte zeraman irekita, baina orain aurten lakoa auzora eraman dute eta azaroan ireki zuten. Gure bezeroak auzoko jendea da gehien bat, eta ere eguerditan eta maiketako orduan Eusko Jaurlaritzaren aurrean gaudenez, Eusko Jaurlaritzako jendea badator kafea eta pintxoak hartzen, eta horiek dira gure bezeroak. Gure eskaintza gehien bat pizzak dira, hamburguesak badaude baita, paniniak, entzalada, postreak, baina gehienek saltzen ditugunak pizzak dira. 10 pizza ezberdin daude eta asko saltzen dira. Eta orain taberna ezagutu duzutela pizza egitera goaz. Egingo dugun pizza ezaro pizza da, masa guk egiten dugu zerotikan, tomata eta mozzarella hautatzen diogu pizza guztiak bezala, eta gero ezaro pizzaren osagaiak, piperra, bentreska eta arrautza dira. Orain masa badugula, osagaiekin hasiko gara, lehen da bizi tomatea botatzen diogu. Tabernaz aparte, Zeilak pizzeria bat dauka, bakarrik etxera eramateko pizza egiten direna. Ni momentu honetan pizzerian nago lanean, eta horrez gain sukaldaritza ikasten nago Mendizorrotza eskolan. Pizza iaia badaukagu ja bukatuta, bakarrik falta da arrautza botatzegia. Hamburguesak asko saltzen dira baita, braxan eginda, eta haragia oso kalitate honekoa da. Pizza badugu ja, oso azkar egiten denez, orain aterako. Eta orain persia botako diogu gainetikan. Hau da gure pizza, Zeila eta biok hemen geritzen gara, ezaro tabernan, eskerrik asko eta agur. Aupa, Maialen, ze itxura, pizza horrek, Goxo, goxo. Ze gauza goxoak, gu etxen ostiral eroite dugu pizza, Egia esan da, Bestia, erligioa bezala, ai, ama. Eta horre ze itxura, batzutan, ez da kaunian gogo egiteko ateitega etxetik jatea, Eta horrelakotan, ze hobe, olako leku behar batea jun. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraituko dugu. Beitu hemen, arduan murriztu zaigu, guain, tomatia raiatukoet, eta bertara gotako dugu. Pasta ingo dugu hemen negozi, 2 minutu, Hau pasta freskoa da, guantxe indeuna, biuna dago. Ingo dugu sartu, asustatu esatean bezala, eta tomatera bota. Eta zuk bolatxok ingo izkiazu, bale? Bolatxok egiteko, teknika batzuk daude, erabili behar diala irinakin, ezta? Ez pegatzeko. Baina, oliokin egon dotea. Oliokin ez zaizu pegatzen. Eta hola, xamurrago galditzen dira. Eta gaur horrela ingozu. Abertzen musateatzen zaizun. Iten desuna da, olio pixka bota honean, pixka naztu horrela, goiak atxo bat hartu, eta ez ditugu oso ondiak ingo, bale? Bai. Eta hola, bolatxo bat ingozu, Beharto. eta hauek, bitu zerrez. Horrela xe, hemen olio botako deu espeatzeko, eta hemen txejarriko dituzu horrela, bale? Primeran, oso Venga, ondo. hoi zure kontu, ni esku garbituko ditut, eta tomatia txikitzen hasiko naiz. Bueno, segun ze sasoian dan, ibiltze zeate produktu batzukin gehiago, bestekin ez dakit, adiz, udaberria etortzen da, eta jendia hasten da neguzkitako kremak erosten. Edo uda pasatzea, eta jendia ja azala txukuntzen, ez dakit, kutsu gora bera. Nik uste lehen igual gehiago. Baina gaur egun, adiez, euskitiako krema urte danean ibiltzen da. Bai. Bai, jende nauzi xabeon pasiurako, kesik kantzerroiuak eta saleko zeak, ja oitura... Zaindu bihar da zala, guzkila kontu zibili bihar gara, ez da? Oida, bai. Gaitzazko itegu, ez da? Lehenengo faktoria azala sarketan dagoena. Bai. Neretzako gizizu ez da neguzkilen honena? Itzala. Neguzkitan gutxioten ez egia da. Goten naiz, arrantzan, da, lurretan, da, beste, azkenian emateigu. Bai, aizia bakarrik ja emun iken dago. Orduan, ez da guain markauta. Gure kasuan adiez, aftersunabe urte guztian eukitzen deu. Bueno, laserra iken dauen zentruak eta eskatzen dozkue, urte guztian. Eta, igual, izan leke gure balsamo, bularreko balsamoa, hola, bizbaporuz estilokoa. Bai. Hori iraietik martxoera bitartean da geozta saltzen. Propolegoak imatea, ez da? Neguko historiek etortzen dian. Hoi da. Eguzkitako kreman jartzen faktorea, zen nahi du esan, batzutan jartzen Oita marrea, berroita marrea, 15, Bai. Zer da zehazki hori? Bai, Segun zen bat baino nahi dituen eman ondartzan edo nola izatea, bastetan, berroita marreko uretan joa. Hori ja da water resistant eta hori ja beste zea da, baina bai, azkenian da denbora. Denbora. Bai, diferentzia bakarra da, zu 50 marrekoa emuen, 50 marrekoa zauzen denbora Da, denbora,
Bai. Eta eguzki gehiago daolako, edo... Ez, protekzioa momentuan bardina da. Vale, Baina vale, vale. maiztasuna ezberdina da. Vale. Orduan, Orduan esatea guretan nijoa, 50 eman deba, gehiago irauteko alekila, ez da? Hori da, bai. Vale, Gero eta bai, kontutan water resistente bai zer daka, zu egite alde zuen water resistente horietakoak, ez? Undiokan ez. Ondik ez. Guk aurrek urtean estrenau geben Euskitako krema naturala ekologikoa eta transparentia oso Bai. zaila dala. Zergatik, han? Transparentia lorketia ekologikoan reto bada. Bai, Bai, dakan ingredientiatik, Eta lortu ezue, baina 30 arte. 30 arte. Bai, Vale. guk aurpegikoa eiken du bakarrik, ezke otxandixon, euskisa karu dau. Bai. Eta orduan, ongoz aurpegikoak... Euritako krema bada, hor euritako krema eka. Abeaztu, ingo Euskal Herrian. Bai, hoxe. Oingoz, holaxe, aurpegikoakin. Igual urren gurterako gortutzeko aurtengo dau, baina... Bueno, eta oio guztitatikan, zein da esantezuna behintzat, esango zenula? Beitu, hau edo bai, gomendatzi zuet erabilin behar dezuela, edo bestea, edo ez dakit zerbait hola esan ez. Ba, igual batzuk dia kapritxituago, batzuk dia biharra dakazulako, batzuk dia ez dakit. Egongo dia hor gomendio batzuk, ez da? Zuek ere bai egiten dituzue gomendio horiek eman, esperton batek edo, no? Ez dakit, igual jendia jungo da, farmazia gutean bezala, mantxago atea zaizera eman behar dut. Bai, eta bat emak antzontzi joten bipinixan, nahi Oia, dendan. ma. Pusi, atea zaidan eta. Bai, jentia oso zabala. De hecho, gure hortako gauza bada, gertutasuna, ez? Konfiantza hori emuta etorri eta esplika hau zepatekin sakon. Oin, aukeratzekotan bat, nik esango nuen hidratau. Hidratante ba, bai. Naiz da izan simurrandako, ez izan simurrandako, behintzat azala, kanpoko, ez, organo Geruza hori hidratatuta duki. minimo hidratatuta duki. Bueno, eta Ainoa, zuen produktuak interneten nola alditugu topatu? Edo bertara jun behar gea? Daneti dako zu. Daneti dakau. Interneten web horrean, Bai. webikoitza, lavandulakosmetika.comen, Instagramen bai, horti zuzenian lavandula kosmetika ipiniaz, dendara eramaten zaue. Eta eramaten dira, etxeaino iristen dira produktuak, o bertatik pasa behar da, o... 24 ordutan etxian. Ona, Baina nik ona. gomendatzen dut, bertatik pasa, otxandixon pote batzuk hartu, labandulan Iepala. bisitatxo bati. Buelta bat eman bendin. Bai. Eta onto batzu tomatzen mazu ezin hobe. Hori Guantxe da. ez da sasoionena, Bai, gero beste denda batzutan be, Donostin adibidez, Donostin gaudela. Bai. Bueno, Euskal Herriko dendatan da, be, aurkitu algauzue, baina, bueno, onena bertat hortia. Honena, bertan, bai, eta hola zuei ezautu, eta dena ondo ikusi, Munduko- zeatik Donostiko dendan adibidez danetik da hori bai. Ba, Bai. bueno, hori eurak erosten da baina arabera, baina, bueno, bai, nahiko politxo, gama nahiko politxa izatea, baina otxandixat urte basan, ne sozia munduko onena zautuko zu. Ona, nola zuei noa eta nola da bea, eran? Ainara, Ainara beo bide. Ainara. Ba, hemen dikane, Ainara, muixu potolo bat iten dezuen gauza dene batikan. Egia esan, guden osaitzeko, batzuk hemen ibiltzen dira likadurak egiten, baina esan deuna organo eharra da azala, eta Bai. hori ondo zaindu behar deu. Hori da. Eta naturalki zaitzen badeu, baindik eta hobeto, ez da? Hori da, ontsa esan Dudik dozu. gabe, Ontsa dudik esan gabe. dozu. Bueno, hemen ikusi zuen, hau egongo da hemen minutu bat, Ez gehiago. Beitu, zatikan pasta egin xamurra da, hau ja, Ja. lako eskain, beitu, guantxe botaet, hau jateko da, oia. Ingo deuna da. Beharra. Min gaina hierre naiz. Lastai. Ingo deuna da, hau berta bota. Beitu, pena mateit, zatikan ez deu likido dena botako. Azpin jarriko eta hau, bakizuek gero hau, potologi gelditzen bazaigu, o loditzen Ja. nahi bada, bitartien eman beitu almondik jagoi buelta. Vale. Loditzen bazaigu gehiegi, ura hau erabiliko deu, loditasun hori xamurtzeko. Zeratikan, ja pastan ura oso ondo tortzen dalako. Eta hemen, konbeni zaiguna da, azkenengo minutu bat hemen eotia, dena elkarrekin, almondikiak ere bai sartuko ditugu, eta gero plateran gainean botako dugu albaka pixka pikatua, eta gazta pixkate bai. Eta hemen behar deuna, esan dugu, eharra liau dugu aurre hemen, Buah, eharra platerka da indeuna. Itxura ona, Pizza hona ikusi dugu pastare, baina guria, honen deu, Honen deu, Probaiteko irrikit jaino. Nire bai. A ber, gaur egun astean ja, eta honi bokao behar bat emate joan. Vale, guain, hola, vuelta, eta atera. Eta ingo deuna da, igual gaur egun badator, itxingo deuna da minutu bat, zeatik gaina, eta almondik jauiek hemen eotia minutu pare bat dantzan, pastakine bai, eta esan dakua, lehortzen bazaigu, hemen laga degun ura, botako dugu pixkat. Guantxe gatoz bueltan. Bueno, lagunak, irrikitan abirikitzeko, ez da? Bai, bai. Hemen egon da goxatzen, zua itxalduko deu. Hau.
Earra indiu gaurkoan bai. Earra. Bueno, ingo deuna da, platera tu, nola ez. Jarriko dugu hemen, a ber. Almondigilla pare bat. Bat, eta bi. Vale, saltxa, bildurri gabe. Venga, eta guain. Gehiagik gabe, pasta pixka jarriko jau. Ui, ama. Zeitxura. Earra indeu gaurkoan bai. Zeitxura. Zingo du, plater minimalista bat txikitzu hola, Nahikoa, no? Ingo jo una almondigilla bat jarri gainean, ikusteko zer dakan. Torri honea, geldikan horre. Eta albaka honien izatea, hola, eskukin puskatu. Fresko-freskua. Pusketatxo batzu bota bertara, horrela. Eta, historia maitzeko, gazta raiatu pixkat gainetik. Ona! Bueno, lagunak, hemen txeakazue gaurko platera. Albaka eta guzti, gazta raiatua, mil esker torteatikan. Hemen zio zentzun denik. Mesu txoba bialdu die. Bai. Leheno esan deun esaldi jana. Copia Sibirium sub tilitas impeditur. Zer nahi du esan? Jan edan oparoek adimena lokartzen dute. Hala, esan omentzun zenekak. Bueno, lagunak, hemen txedakazue gaurko platera, mila esker etortzegatik, jarraitu gudan ona xalagola mantentzen, eta zuen jarraitu guri segitzen. Besarka da hondi bat. Adio. Adio.